Nafarroako gobernuak motibazio politikoko 7 biktima berria aitortu ditu. Halaxe jakinarazi dute asteazken honetan Giza Eskubideen Nazioarteko Egunean, Egiari Zor Fundazioak eta Nafarroako torturatuen sareak. 16/2019 foru legearen batzordeak Iñaki Biorlegi, Amparo Arangoa, Purificación Galartza, Javier Pérez de Óbanos, Pedro de Miguel, Ane Butron eta Mikel Sotori eman die biktima izendapena, 7 ere jasandako torturen harira. Azken kasuok 1973 eta 2004ko gertakari egiten diete erreferentzia. Dagoeneko 100 herritar baina gehiago aitortu dituzte motibazio politikoko biktima gisa Nafarroan. Donostiako zinemaldian eta La Bueltako protestetan atxilotu eta zigortutako lagunen aldeko kanpaina bateratua jarri du martxan Palestinarekin elkartasuna plataformak. Asteazken honetan Donostian eginiko agerraldian eman dute honen berri. Izan ere, isunak eta prozesu judizialaren ondorio diren kostuak ordaintzen lagundu nahi diete auziperatuei. Zentzu horretan, plataformako kideek erakunde hipokrisia azaleratu nahi izan dute eta elkartasunaren aurkako errepresioa deitoratu. Ostegun honetan epaituko dute adibidez Palestinarekin elkartasunako kide bat zinemaldian gauzaturiko ekimen baten harira. Baionako auzitegiak sexu jazarpena egin izanaren erruduntzat jo du Uztaritzeko San Frantses Xabierkoa kolegioko irakasle bat, baina ez da kartzelan sartuko. Atzo epaitu zuten gizonezkoa eta epaimaiak frogatutzat jo du 2019 eta 2024 urteen bitartean 4 emakume lankideriz sexu jazarpena egin izana, baita haiei argazkiak lapurtu izana ere. Ondorioz, 18 hilabeteko zigorra ezarri diote, baina ez da espetxera joan beharko. Aldiz, tratamendu bat jarraitu beharko du, baita emakume erasotu bakoitzari 2.000 euroko kalte ordaina eman beharko ere. Gabon guztioi eta ongi etorri abenduaren 10ko albistegira. Gasteizko zigor arloko lehen epaitegiak absolbitu egin ditu astelehen honetan Askabide klinikaren aurrean protesta eginiko 21 antiabortistak. Horren aurrean, klinikak helegitea jarriko duela ziurtatu du. Gasteizko Askabide klinikaren aurrean elkarretaratu ziren 21 antiabortistak absolbitu ditu zigor arloko lehen epaitegiak. Ebazpenaren arabera 21 pertsona hauek ez zuten inor jazarri eta akusatuek modu guztiz baketsuan jokatu zuten. Izan ere epaileak adierazi du auzipetuen jokabidea etzela ertzailea izan eta ez zutela jokabide bortitzik izan klinikara hurbiltzen zirenen aurka. Hori gutxi ez eta gaineratu du langile eta erabiltzaileen egoera psikologikoak errealitatea modu distortzionatuan jasotzea eragin zezakela. Arabako probintzia auzitegian helegitea aurkeztuko dutela adierazi dute Askabide klinikako langileek. Epaiak legeak hutsuneak dituela erakutsi duela ohartarazi dute. Ziurtatu dute eurentzat klinikaren aurrean jartzea eta egunero kartelak ikustea jazartzea dela. Eta horrek eragina duela klinikara gerturatzen direnengan eta langileengan ere. Baina gu jarraituko dugu, ze bestela urrungo galdera da. Jarri daitezke berriro, bihar jarri daitezke, etzi jarri daitezke, berriro hasten gara gauza berdinarekin, nun beraien sententziak dio, beraien adierazpen askatasuna eta elkartze eskubidea bermatu behar da, ez da? Eta non daude gure eskubideak, ez da pixkat hori gelditu da eztabaidagarri eta aurrekari bezala ez da oso fina. Gauzak horrela, epaileak Askabide klinikari gomendatu dio legean oinarrituta, abortuak egiten dituzten klinikak seinale diskretuak erabilditzatela ematen dituzten zerbitzuei buruz. Gogoratu beharra dago duela aste batzuk aurrera eraman zuten epaiketa hau berezia izan zela. Europan horrelako auzi bat egiten den lehendabiziko aldia izan baita. Bertan Askabideko zuzendariak eta langile ohi batek jazarri egin zituztela ohartarazi zuten. Auzipetuek berriz ziurtatu zuten isilean otoitz egiten zutela, ez zutela inor molestatu eta bizitzaren alde egiten zutela. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak izapidea hasi du enplegu legearen konstituzioaren aurkakotasuna planteatzeko administrazioko lanpostuetan hizkuntza eskakizuna ezartzera behartzen duelako. Bada Eusko Jaurlaritza ez dago ados eta agerraldia egin du. Enplegu publikoaren legearen hizkuntza eskakizunei buruzko artikuluarekin kezkatuta daude Eusko Jaurlaritzan. Izan ere artikulu horrek behartzen du sektore publikoko lanpostu guztiei hizkuntza eskakizun bat ezartzea. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak planteatzen du konstituzioaren aurkakoa izan daitekeela.
Beste behin ere, euskararen judizializazioa eta instrumentalizazioaren aurrean aurkitzen garelako. Eta gobernuaren iritziz oso egoera larria da. Sektore publikoan euskararen erabilera normalizatzeko sistema osoa zalantzan jar dezakelako. Kontua da Jaurlaritzak 2024ko otsailean sektore publikoan euskararen erabilera normalizatzeko dekretu bat onartu zuela, baina urtebetera PPk eta Voxek aurtengo martxoan dekretu horren aurkako errekurtsoak jarri zituzten. Testuinguru horretan dator Auzitegiak enplegu publikoaren legearen hizkuntza eskakizunei buruzko artikulua konstituzioaren aurkakoa izan daitekeela esan izana. Salaren argudiak eta hurrengoa da. Artikulu hori errekurritutako dekretuaren oinarri juridikoa dela eta epaia eman aurretik argitu egin behar dela haren konstituzionaltasuna. Eusko Jaurlaritzak esan du ez daudela bat planteamendu horrekin. Hori hala joan den abenduaren 2an aurkeztu zituzten alegazioak. Ez dago arrazoirik gaia Konstituzio Auzitegiari helarazteko, eduki hori ez delako berria. Eduki hori ez da berria. 1982ko euskararen erabilera normalizatzeko legean eta 1989ko funtzio publikoaren legean dagoeneko agertzen baita. Eta esparru hori guztia Konstituzio Auzitegiak berrikusi eta bermatu zuen bere garaian. Bien bitartean Jaurlaritzak gogorarazi duenez, ez enplegu publikoaren euskal legea, ez sektore publikoan euskararen erabilera normalizatzeko dekretua ez daude etenda. Era bat indarrean jarraitzen dute eta normaltasunez aplikatzen dira. Konstituzio Auzitegiaren etorkizuneko epai batek bakarrik eten ditzake legea eta dekretua. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako medikuek bigarren greba eguna dute gaurkoa. Hala, Espainiako Osasun Ministerioak proposaturiko estatutu markoaren aurkako iritzia islatu dute. Euskadiko sendagileen sindikatuak astearte honetan abiatu du Osasun Saileko estatutu markoaren aurkako greba. Espainiako Osasun Ministerioak aurkeztu duen dokumentuaren zirriborroarekin desadostasuna agertu dute medikuek eta astearteko goizean osasun zentroetan egindako kontzentrazioekin hasi dituzte mobilizazioak. Eguerdian Bilbon egin zuten manifestazio nagusia, Moyua plazatik abiatuta estatutu propio baten alde Lelopean. Asteazken eguerdian Gipuzkoako hiriburuaren txanda izan da, Donostiako Unibertsitate Ospitaletik abiatu den mobilizazioarekin. Ostiralera arte luzatuko den protesta honen bidez, sindikatuak medikuen lan errealitatera egokitutako estatutu propioa eskatzen du. Bien bitartean, ospitale eta ambulategiak gutxieneko zerbitzuekin ari dira, urgentziak eta atzeratu ezin diren patologiak bermatuta. Mandalzurien manifestazio honetan 100 osasun langilek hartu dute parte. Espainiako Osasun Ministerioak bermatu ezin dituela dioen neurri batzuk bermatu ahal izateko estatutu propioa beharrezkoa dela diote. Beharrezko hobekuntza horien artean daude medikuen espezifikotasunaren aitortza, lanaldi arruntetik kanpo egindako orduak borondatezko bihurtzea eta guardien baldintzak hobetzea lanaldi erreal gisa aitortuz eta atsedenaldiak bermatuz, besteak beste. Halaber, sindikatuak negoziazio eremu propioa sortzea eskatzen du. Medikuen eta fakultatiboen mahai sektorial independente baten bidez euren berezitasunak modu egokian jorratzeko. Esan bezala, ostiralera arte jarraituko dute mobilizazioekin. Ostegunean, Txagorritxuko Arabako Unibertsitate Ospitalean egingo dute mobilizazioa, eta ostiralean Bilbora bueltatuz Basurtuko Osasun Zentroan. Udalbiltzak euskarazko arte eta kultura sustatzeko asmoz sortu zuen Geuretik sortuak ekimena. Isabel Agirre Sarobe idazlea izan da proiektuan parte hartu duen sortzaileetako bat. Ni Isabel Agirre Sarobe Arzailuz naiz, usurbildarra. Damazkit urte pila bat ipuina kontatzen. Egonaldik izan doia bat alberge batian. Eta orduan, albergian bakarrik egon zaitezke edo bisitak egon daitezke eta egon dia. Erromesak, igual egun batien bat, urrengoan bestia, baina nahiko lasai. Eta gero herria, araia adibidez, ziordia baina handigoa da. Eta orduan, beste movimentu bat dago herrin. Nik aportatu behar izan dut
zerbait herrian, proiektu horren parte badelako. Eta ordunik bai Araiako eskolan talde batzukin egin ditut lan batzuk, jolastoki jakin ere bai, Ziordien ere jolastokikoekin egon du naiz, hemen ez dago eskolek Ziordian, eta hala ere, gero bertako kuadrilla batekin afaltzea junitzan, eta oso gustora. Ni asko gustatzen jendiakin egotia, jendea entzutia, eta gero, hortikan sortzen diren historik. Askotan bere kontuatu gabe esaten dituzten gauzak, altxor txikik dira. Eta sortzen dian harremanak. Bai jolastokiko arduradunekin, herriko jendia naturalki hurbildu zaitena, eta gero, Ziordian txikigu izanik, kalea jun eta kafetxoa hartzen duen bitartien, igual pasatzen bertako gizon adinoko bat, eta ja kasu itezien urrutitikan, eta oinetzako da, sari bat. Etxetik kanpo egote horrek, buru belarri jartzen hau asmoakin. Ni literatura aldetikan aurkeztu naiz, baina beste arlotan ebai badaude aukera zabalak, eta nik uste merezi dula. Merezi du ze herri asko ez ditugu ezagutzen. Eta, niretzako hori da zoragarrena. Elkar ezagutuz, eta gaina 800 sarea, ez? Nik Gipuzkoarra naiz, eta kasu honetan Araba eta Nafarroan artean ditute proiektu honekin bat, eta nik Gipuzkoarra izanik. Eta nik uste hori oso polita dela, sare hori sortzia. Guggenheim Museoaren Urdaibaiko egoitzaren eraikuntza proiektuak zer esana jaso du hastapenetatik, turistifikazio eta jasangarritasunaren inguruko kritika ugari jaso ditu, eta orain badirudi datorren abenduaren 16an eraikuntza horren inguruko behin betiko erabaki hartuko dutela. Eta guzti honi buruz hitz egiteko 11ko platoera gonbidatu dugu gaurkoan Eider Gotxi, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako bozeramailea. Arratsaldeon Eider, mila esker, beste behin ere gonbidapen hona hartu izanagatik. Arratsaldeon. Esan dugun bezala, badirudi datorren abenduaren 16an Bilboko Guggenheim Museoaren patronatuak behin betiko erabakia hartuko duela Urdaibaiko egoitza horren proiektu horren inguruan. Zeintzu dira momentuotan mahai gainean leudeken aukera horiek, baiezkoa, ezetzkoa, atzeratzea, zein aukeren artean dabiltza erabakitzen? Guk hasieratik eduki dugu aukera bakarra, ez da, gu beti izan dugu proiektu hau ezala bideragarria Urdaibaien Busturialdean. Eta uste dugu 16an hartuko duten erabakia edo hartugu beharko luketena behintzet hori izatea. Zein izango den? Ez dakigu. Komunikabideetan zer entzuten ari garen, norabide horretan doala hartutako erabakia edo hartuko duten erabakia. Azken baten, hasieratik esan ziguten, museoko patronatua izango zala erabakia hartuko zuena, guk hori ere salatu egin gendun, baina, hemen aurkitzen gara, esan digute, abenduaren 16an batuko direla, eta hor erabakiko dutela zein izango den gure eskualdearen etorkizuna. Guk argi daukagu, gure eskualdearen etorkizuna erabakita dago, eta Busturialdeak erabaki du. Eta Guggenheim Urdaibai ez da aurrera joango, Busturialdeak ez duen bitartean horrela ikusten. Beraz, baikorrak zarete datorren abenduaren 16ari begira? Baikorrak gara guk hasieratik horrela pentsatu izan dugulako, baina mesfidantza handia daukagu eta hori dela eta zuhurtziaz jokatu behar dela uste dugu. Azkenean hemen interes asko daude atzean, interes pribatu asko daude atzean, postuko ginateke benetan hau izango balitz erabakia, ze beste erabakirik ez gaude prest onartzeko, baina zuhurrak izan behar gara eta hori eskatzen diogu Busturialdeari eta gurekin ibilbide hau egin duen edonori, zuhurtzi pizka bat eukiteko eta egun gutxi batzu falta dira eta esango digute. Esan ziguten bai ala bai egingo zutela eta oin espada egingo, tokatzen zaie esatea baita be, ez dela egingo. Eta horren zain gelditzen gara. Zuek plataformaren hastapenetatik oso kritikoak izan zarete proiektuarekin, bi ardatz nagusitan bideratu dituzue kritika horiek, alde batetik jasangarritasunari eta naturari dagokiona, babestutako ingurua dela, eta kosta legea moldatu izana ere salatu duzue. Zer suposatuko luke kosta lege horren moldak eta hori aplikatzeak Busturialdean? Kontutan eduki behar dugu, orain arte, balio ekologikoa handia daukan eremu bat da, eta orain arte eremu hori
Kosta lege horrek babestu egiten zuen, ezta? Azkenean ez da bakarrik lur eta itzaz, jabaritza, babes hori, baizik eta hortik 100 metrotara debekatuta zegoen eraikitzea. Kosta lege aldaketa hau egiten denean, 100 metrotako babes hori murriztu egiten da, eta 20 metrotara murrizten da. Horrek esan nahi dau, 20 metro bakarrik gelditzen direla babestuta. Eta hortik gora gelditzen da guztia, balio ekologikoa handiko terrenu hori, eremu hori, eraikitzeko libre egongo litzateke. Badaude beste eragozpen batzuk, ez da hain erreza kontu hau, ez da, hor kalifikazio aldaketa batzuk ere egin beharko lirateke, azkenean ez dugu ahaztu behar, hor kontzesio bat dagola, hor astilleroa 1943an kokatzen da, kontzesio bati esker. Kontzesio hori iraungita dago, guk iraungitze horren berri 2024ko martxotik daukagu. Espainiako gobernuak berak dokumentu bat bidali zigun, esanez, bai, iraungita zegoela kontzesio hori. Baina, kontzesio horren alboko lurren inguruan, espediente bat zabalik zegoela, badira ja 20 urte. Eta espediente horri ebazpen bat eman arte, kontzesio hori ezin zala praktikan amaitutzat eman. Orduan, kontzesioarena gauza erreza da, esango geunke. Baina gero hor badago beste partzela oso bat kutsatuta dagoena, kalifikazio aldaketa bat eduki beharko lukena. Momentu honetan, astilleria aktibitate baterako, ontziola aktibitate baterako bakarrik bideratuta dago. Guk hor beste ekintza bat egin nahi badugu, beste erabilera bat eman nahi badiogu lur horri, kalifikazio aldaketa bat egin behar dugu. Eta horretarako, kasu honetan, Muruetako apoa, hirigintza plana aldatu beharko geunke. Orduan, bueno, gauzak ez dira hain simpleak. Hemen, ondino, epai eremu horretan, epaitegietan, ondino joku asko dago. Eta gu amaiera arte jokatzeko prest gaude. Momentu honetan, elegite bat jarri dugu, babes murrizketa hori dela eta, kosta lege horren aldaketa hori dela eta. Baina gero beste gauza asko daude hemen, salagarriak direnak, eta horrek oraindik ez dira publikoak. Turismoa aipatu duzu, ze hori izan da baita zuen kritikaren edo salaketaren beste ardatzetako bat, esanez, halako proiektu batek Busturialdea bezalako eskualde batean ez lukela zaila izango litzatekela halako bisitari kopurua asimilatu ahal izatea, ezta? Bai, guk hori hasieratik oso argi eduki dugun kontu bat da. Busturialdeari begiratzen badiogu momentu honetan, museo barik, Busturialdea turistifikatuta dago. Baditu garai potenteagoak eta garai lasaitzoagoak, baina turistifikatuta dago. Hor badaukagu gainera nora begitu, Gaztelugatzera begitzen badugu, badaukagu hor ispilu oso esanguratsua, ez da? Laga eta Laida kondertzak, Mundaka bezalako herriak, Bermeo bezalako herriak, Gernika jasotzen dauan jendetza egun konkretu batzuetan, ez da? Hori errealitate bat da eta ez daukagu museorik eraikita. Orduan, gure ustez turismoa errealitate bat da. Ezin duguna da turismo horreri, turismo gehiago gehitu. Eta gainera, esan turismo jasangarria izango dela, kontrolatua izango dela. Beti esaten dugu gauza bera. Gauza bat da, instituzioek daukien borondatea. Zuk eduki dezakezu borondaterik eta gonena, eta esan, bai turismo hori kudeatzen saiatuko gara, muga jarriko dizkiogu, egunero kopuru bat, hori da, teoria. Errealitatea hortik kanpo dago. Eta hori Gaztelugatzen ikusi dezakegu. Eta bereiek ere ikusi dute. Gaztelugatzen tiketak ditugu eta tiket horien arabera arautu egiten da zenbat pertsona heldu daitezken egunero. Baina zenbat heltzen dira tiket barik. Hori norbaitek aztertu du? Bai, aztertu dute eta badakite. Hasierako ordua eta amaierako ordua muga horren kanpo autobusak heltzen dira. Nok kontrolatzen ditu autobus horrek? Inork. Baina hori errealitate bat da, eta instituzioek errealitate hori ezagutzen dute. Hemen gauza bere edukiko dugu, baina ja turistifikatuta dagoen eremu batean. Horri gehitu beharko genioke, 140.000, 150.000 pertsonako bisitari kopuru hori. Eta gainera ez urte osorako, baizik eta 4 hilabeterako. Zenbakiak oso potoloak dira. Egunero, 1.300 pertsona hartuko lituzke Murueta bezalako herri batek. Proportzio oso errez bat egiten badugu, Bilbok 300.000 biztanle ditu. Eta urtean, 1.300.000 bizitari hartzen ditu. Urtean, Muruetak 300 biztanle ditu. 1.300 hartu beharko lituzke egunero. Eta Bilbon, esaten dugu, eremu asko gentrifikatuta daudela. Zer gertatuko da Muruetan?
egunero hartuko balu Bilbok urtean hartzen duen kopuru berdina. Bueno, borren aurrean ari gara, Hori da, eta jendeak ja, entzute prozesuko narratibetan, turismoa mai gainean jarri du. Ez duten nahi turismo eredu hau. Beraz, hori be aztertu beharreko kontu bat da. Eta ez dagokigu guri azterketa hori egitea. Azterketa hori instituzioek egin behar dute, serio hartu eta egin behar dute. Entzute prozesua aipatu duzu, pasaden martxan jarri zuena Bizkaiko Foru Aldundiak, Agirre Zenterrek kudeatuta eta abar, nola baloratuko zenukete entzute prozesuari izan du behar bezalako gardentasunik edo zer nolako balorazioa egiten duzu? Bai, Agirre Lehendakari Zenterrek, Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren enkarguz, otsailaren 14an jarri zuen entzute prozesua martxan, eta guk, gure dudak eduki genituen, hausnarketa dezente egin genituen, eta parte hartzea erabaki gendun, eta parte hartze aktibo eduki dugu. Honekin esan nahi dut, entzute prozesu honetan jentea parte hartzera gonbidatu dugu. Hitzaldiak eman ditugu Busturialdeko herri guztietan. Zerrendak egin ditugu erakunde ezberdinekin batuz, eta erakunde horiei esan ezuek, hau interesgarria da eta jendea animatu daitela. Daukan iritzia ematera, baina animatu daitela. Aukera hau daukagu, badakigu ez dela aukera demokratikoena, azkenean entzun bakarrik egingo gaituzte, ez da loteslea, entzute prozesu honek irauten duen bitartean esan digute administrazioetan egiten ari diren lege moldaketekin aurrera jarraituko dutela, beraz ez da oso demokratikoa eskaintzen digutena, baina hau daukagu, erabili dezagun erraminta bezala. Guk gai izan bagara Gernikako kalea kolapsatzeko eta Gernikako manifestazio erraldoi hori antolatzeko, zergaitik ez gara gai izango jentea mobilizatzeko eta jende horrek bere iritzia eman dezan entzute prozesu horretan. Animo horrekin parte hartu gendun. Eta gaur egun oso pozik gaude. 1000 narratiba jaso dira, 11 ari dira azkenengoak jasotzen, badira ja webgunean 460 irakurgai, eta guk beti gonbidatzen ditugu komunikabide guztiak, webgune horretan sartzera eta narratiba horrek irakurtzara. Hor dago Busturialdearen iritzia. Eta horrez dago proiektu honekiko inongo ilusiorik. Askok esaten dute, bai, nik ilusioa neukan, nork zeukan ilusioa? Instituzioetako ordezkariek, herritarrek ez. Eta hor daude, irakurri, ze oso interesgarriak dira, gu gainera kuantifikatu egin ditugu. Eta kuantifikatzerakoan lortzen diren emaitzak, harrigarriak dira. Uztailaren 23an lehenengo txostena plazaratu zuten, txosten horretan kontrakotasuna argia zen, gainera Murueta aipatzen zen bereziki, guk Muruetaz gain esaten dugu Busturialdea ez dela gai olako proiektu bat hartzeko, orduan guk zabaldu egiten dugu gure eremu hori, eta gero jenteak esaten zuen baita be, turismoaren beldur direla, eta mesfidantza handia daukatela instituzioengan. Instituzioek informaziorik ez dutela eman, ez dakitela proiektu honek zelako helburuak dituen, zertan datzan, azkenean guk informatu ditugu herritarrak, baina proiektu hau bultzatzen dutenak, oraindik ez dute mai gainean ere jarri proiektu hau. Orduan oso pozik gaude, entzute prozesuaren emaitzak heltzear daude, urtarrilaren erdietan edukiko ditugu, dagoneko uste dugu ezagutzen ditugula, zeintzuk izango diren hor egongo diran emaitzak, eta argi dago, uztailekoa baino kontrakotasuna handiagoa dagoela. Beraz, posten gara, parte hartu izanaz, eta Busturialdeko jende asko konbentzitu izanaz hor parte hartzera. Uste dugu erraminta interesgarria izan dela, eta uste dugu, naiz eta igual ez duten onartuko, hartuko duten erabaki honetan, entzute prozesuak bere lekutsua edo bere pisua edukiko duela. Egingo duzen lehenengo gauza, ospatzea. Bai, guk, gu zain egon gara, ez da? Gu jakin dugu abenduaren 16an patronatua batzen zala, badakigu urtarrilaren 15ean gutxi gora bera. ALC azkenengo txostena aurkeztuko duela, badakigu txosten hori guretzako positiboa izango dela, uztailakoaren bidetik datorrela. Eta badakigu baita be, Urkulluk 2024ko urtarrilaren 22an hausnarketa prozesu bat ipini zuen martxan, urtebiko hausnarketa prozesu bat, eta urtarrilaren 22an amaitu egiten da. Orduan guk helmuga moduan eduki dugu urtarrila, baina gure helburua beti izan da horri erantzun bat ematea. Orduan guzti hau prezipitatu egin da, baina erantzuna prest dago. Orduan erantzun hori egongo da. Duda barik, Busturialdeak honi erantzun bat emango dio. Era baten edo bestean, baina Gernikan ikusiko gara, seguru. Eta abenduaren 16an
ezezkoa esan ordez, baietz aurrera, proiektuakin aurrera doa zela esaten balin badute, zuen erantzuna, zein izango da? Bueno, gu borrokan jarraituko dugu, eta lehen aipatu dudana, epaitegietako kontua hasi besterik ez da egin. Bai, ze momentu honetan helegite bat dago jarrita, baina beste helegite batzuk ez dira publikoak oraindik izango dira. Baina astilleroaren partzela hori leheneratu egin behar da. Eta ez dago besterik. Hor ez dago zergaitik museo bat ez beste ezer eraiki. Partzela hori lehen ibarrak ziren, astilleroak hartu zituenean, eta horrela bueltatu behar dizkio herriari. Eta gure borroka horti joango da. Astilleroaren eremu guzti hori leheneratzea nahi dugu, eta horretarako eman behar diren urrats guztiak emango ditugu. Kosta zen, Eusko Jaurlaritzan, epaitegietan, eta guzti hori martxan dago. Eta Europak badauka baita be 2030erako leheneratze lege bat, eta hor be esaten dira zeintzuk diren egin behar diren ekintzak, degradatuta dauden lur batzuk berreskuratzeko. Horri helduko diogu eta Europako bidea bezabali dago. Beraz, epaitegietako hasi besterik ez da egin. Eta, herria hemen dago. Herriak babestu egiten du egiten ari garena. Beraz, herriaren laguntza daukagun bitartean, proiektu hau espada bertan bera izten, borrokak jarraituko du duda barik. Datozen egun eta astei begira adi egongo gara, bai abenduaren 16ari, bai urtarriari eta garai horietan egiten duzuen guztiari. Eider Gotxi, mila esker Hamaikara etortzeko tarte hau hartu izanagatik. Eskerrik asko zuei, ahotsa ematearren eta beti gure Busturialdeko etorkizunagaitik ardura hau izatearren. Mila esker. Gaurkoan, Eskabidean taldeak, Gorrotoa, Bisaiak eta Trikoma bandarekin eginiko kolaborazioarekin amaituko dugu albistegia, herri kutxuna bestearekin hain zuzen ere. Gogoratu Hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Segreban Rosa Parks, tinko jarlekuan Erreferente gabeko mendean Gorrotoa da bandera nagusia Orain arte dena ongi doakin Orain arte dena ongi oiu mina deiak Aizu entzun armatiro balak Aizu entzun oiu mina deiak Lengo begiradekin haze kontrastea Behar da ohartuta, ohartaraztea Nahi badugu gizarte justuta askea